Gaur Algortan eta Iruñan mobilizatu gara Iñigo Gutierrez euskal presoaren espetxeratzea salatzeko. Izan ere, kartzelako tratamendu batzordeak hirugarren gradua emateko erabaki hartu ondoren, Auzitegi Nazionaleko Fiskaltzak erabakia atzera bota du. Ondorioz, Iñigok espetxera itzuli behar izan du. Hirugarren graduan izateko baldintza legal guztiak betetzen dituen arren. Erabaki honek, bizikidetzarako bidea oztopatzen du, salbuespenezko espetxe politika indarrean mantentzea dakarrelako. Errepikatu beharrean gaude, espetxetako tratamendu batzordeek gradu progresioak edo espetxeko baimenak onartzen dituztenean, irizpide profesionalen arabera hartzen dute erabaki hori. Legea arrunta aplikatuz, irizpide horiek dira baimenak lortzeko kontuan izan beharrekoak. Baina Fiskaltzak eta Audientzi Nazionalak legeari eta espetxetako tratamentu batzordei muzile eginez eta presoak duen espetxe bilakaeraren berri izan gabe, bere irizpide propioak ezartzen ditu. Hori gutxi balitz, Iñigoren kasua are gogorragoa da. Izadi, duela hilabete eskas 3 urte bete dituen umeak, bere gurasoekin kartzelan 24 orduz egotetik, urtean 24 ordu egotera pasa zelako. Eta ama kartzelan mantentzea gogorra balitz, orain aita ere kartzelera bueltatu behar izan da. Izadi, aiton amonen zaintzapean geratu behar izan da. Bere familia eta gurasoekin egote eskubidea guztiz urratuta. Eta egoera hau bere alakoan aldatzea eskatu nahi dugu.